gauzak aldatze ardaude. Zabituko zaiti jabete bat ahoa azal. Gauzak aldatzen dira, egunero. Zua busti zakete, baina argiaz da matatzen. Arazoa kutsiko ditut etxean bere ala jeitzika. Es! Iotza tantzan jartzeko, zirek ezazur zurea. Tira zatoz pixka turbilago. Pero mucho, nada aquí. Por día me lo remate. Niñe. Vale, vale. Vale, vale. Vale, vale. Vale, vale. Ez gortzuen, bale? Ez aira zu belarrira. Zurekin bizitako guztia. Ei, botazen haute. Itzekin geratzen ga. Biota irazi. Garaie! Horaini gazteak gara. Ikuina! Gazteria barruan izan. Latak! Lagoiz, boiz eta neguno! Dani gati gein, bengos! Jakutxiko ditutatzean. Joder! Joder! Zabaila, irekia zazu zurea, tira zatoz pixkatu bilago. Telefono, txiko, txutlur, lasai. Ni polla, hostia, bajatzeko! Papel erral batego! Primeran! Benetxako! Pistio! Zaira zu belarrira. Zurekin bizitako guztia. Zaira zu belarrira. Ya está, ya está. ¡Vaya hostia, vaya!